Kristine eta Txumai. Zigarreta paketan, behin eta berriz, erretzeak hiltzen du irakurtu baduzue ere, erretzen segitzen duzue. Kristine hasita, Iruna bertsu 8ko handian. Kristinek eta Xumaik, zigarreta paketan behin eta berriz erretzeak hiltzen du irakurtu badute ere, erretzen segitzen dute. Kristine hasita, Iruna bertsu 8ko handian. Hiltzen duela irakurtzea, egiten zait horren bitxi, gustora hartu zigarro bata gustora nahi nuke hautsi, eta beldurra sentitu ohi dut, eta ez da beldur gutxi, gustora utziko nukenik baina, oraindik ezin dut utzi. Nik lantegitik atera eta bat erretzen dut lehenbailen, ea besoan dudan dardarra gozatu diezadaken, hau errezkero hiltzen altzira, naiz idatzia den hemen, hau errezkero hilko naiz baina, hiltzea ze plazera den. Bada plazerra izan da ere, nien naiz horretako gai, ta horregatik urduri nago, ta urduri zaude Xumai, eta egia errango dizut, onartu behar baitut bai, nere biziak ikaratzen hau, ondokoenak ere ai. Zure barrenak sartu zaizkizu, horrelako debatean, mezu txiki bat jarria baita, letra larriz paketean, izanen dela zuretzat eta ondokoentzat kaltean, baina zuk beti utziko duzu beste bat piztu artean. Naiz erretzea, orain ustea, izango nuken onena, minbizia eta eriotza da, zigarroaren ondorena, errandakoa ditu dizut, arrazoi duzu zepena, egia erran hil baino lehen, erren nahi nuke azkena.
Azken batean norberak baitu, atxematen bere muga. Gaurkoan ere erreko duzu, eta etzazula duda. Azkenera arte erreko dugu eta gainera gustura. Atzo bentxatik pasa naiz eta hartzazu nere kontura.